Mexikon munduko kopa irabazi du eta aurki munduko txapelketa korritu behar du Kalin, Kolombian. Gurekin Leire Olaberria. Eskerrik asko etortzagatik, Leire. Zuei, gonbidatzea. Noa esango dugu, txirrindularia, karrerista. Txirrindularia. Txirrindularia, ez? Nik uste bai. Baina pistakoa, orain. Bai, batez ere. Batez ere. Bai. Zemuz joan zaizu Mexikon. Bueno, ba... Osondo, ez? Bai, bai. Gustora ibili naiz. Eta, bueno, gustora ibiltzeaz gain, ba... Bueno, emaitzak lagun izan ditu. Da, emaitza izu harria. Bai. Ez kopartuta etorri zara, ez? Bai, eta, bueno, etzen azkenean nire lanaren gauza bakarrik. Zeren, eta, bueno, sailkapen orokor bazen. Aurretik Manchesterren proba honetan lehiatu aginen. Eta, bueno, nik ondo egiteaz gain aurkari zenbaitek gaizkegi egin bertzuen. Eta, bueno, ba, dana eman zen. Ja. Eta azkenean, ba, bueno, azkenean hainbeste denboran itxaron izan dudan, ba, maio txuri hori, ba, etxera ekarri izan dut, eta pozik egindako lanarekin. Hoi nahi zenuen, oso preziatu zenuen hori, ez? Bai, zeren, eta, bueno, denboraldi guztietan zehar lider izan nintzen, tarteka, baina beti gafe pixkat izan dut, maio torrekin, lortzen ja. Nuen bakoitzean, izaten nuen erorikaren bat edo zerbait, eta ezin izan ja. Nuen defendatu. Aizu Leire, eta korretzeko era edo deit, scratch bai. Ditzen zaio, zer da hori? Ze... Bai, bueno, proba oso irekia izaten da, ja. Berrogei itzuli, ja. Eta meta lehendabizi pasatzen duenak irabazten du, beste zailtasunik ez dauka, eta bueno, ba, txirrindulari azkarrenak azken esprinera itxaroten dute, eta hain azkarrak ez direnak, ba, pelotoiari itzuri bat irabazina izaten die, eta horregoten da, ez, probaren gakoa. Ja. Ja, ja, ja. Ez alda aspergarri xamarra pistako txirrindulari izatea zu, baina errepidean debilitako zara, eta... Bai, ez, ba, erabat kontrakoa da. Izugarriko abiaduran ematen dira, denbora oso motzean ematen dira gauza guztiak, eta adi-adi egon behar dezu zeren, eta segundu bat askotan berandu da, ez, erantzun bat emateko. Eta, bueno, neri oso emozionantia iruditzen zai. Abai, eta ulertzen dut, bai, azgian pistara joan eta probak ulertzen ez dituenaren zat, ba, ez dakit, ez? Ez da, hain erreza izango, baina barruan zaudenean, ba, neri izugarri gustatzen zait. Ez da, abiadura, kontaktua... Eta, eta buruan, ez ematen du denborarik, ez dakit familiarekin pentsatzeko, norbaitekin pentsatzeko, ez, zuan zaude, eta taka, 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 taka. Ez, gainera, bueno, ba, probatzuk oso motzak izaten dira, eta abiadura probetan, ez dago pentsamendurik, ez? Zeren, ja. Pentsatzen duzun momentuan, zure pedalkada mantxoagoa izaten da, ez? Zu gainera esate dute, esplosiba zarela, ez? Bum! Bueno. Lehartu egiten dero egiteko bat, ez? Bai, bueno, ba, ez dakit, ez? Abiadura beti izan da ezaugarri bat nire kirol bizitza guztian zehar. Kirol bizitzan bakarrik? Eta, bueno, bizitzan saiatzen naiz pausatuagoa izaten, bai. Baina lehertzen naiz zirenean leherkara ona izaten dut. Ez da giro izango zure ondoan, ez? Baina, bueno, ez, normalean pazientzia asko izaten dut, eta bueno, saiatzen naiz, bizikletan naizen ez bezala izaten bizitzan. Da bai, oso diferentea zara bizitzan? Saiatzen naiz, lasaia izaten, eta uste dute lasaia naizela, baina bueno, bizikleta baten gainean nagoenean, eta dortxal bat ipintzen didatenean ez dut zer ikusirik bizitza normalan. Eraldatu egiten zara, eta hor bai, eden dena ematera, eta gainera lertu egiten zara, esplosiba bai, utxa bai. Zaila esate dute ez. Bai. Munduko kopa izan da hori, eta txapelketa jokatuko da, Kalin. Bai, eta bueno, munduko kopa ba hiru saio izan dira eta derrigorrezko izaten da munduko kopa munduko txapelketa klasifikatu ahal izateko eta bueno, ba orain guretzat urteko hitzorduri garrantzitsuna dator. Zeren eta gure lana ba bueno, munduko txapelketa horretan egiten den emaitzarekin lotua joeten da eta bueno, ba 5 aste gelditzen dira eta 5 aste ba nire burua alik eta hobekien prestatzen saiatzeko eta bueno, gero lanak alik eta hobekien egiten saiatzeko. Non prestatuko zara? Ba, bihar bertan nijoa Sierra Nevadara eta altueran egongo naiz pare bat aste eta gero bueltan etortzen naizenean anoetako belodromoa izango du lagun. Naiz eta hemengo hotza ez egokiegia izan, baina bueno, otsailak 16an goaz Kolombiaruntz eta ez dago astirik gehiago aurako. Altuerari asko behiratzen diozu, ez? Entrenatzeko eta hori. Bai, bai, bueno, beti zailtasun gehiago dituzu altueran lan egiteko eta bera jaisten zarenean ba baduzu nolabait egindako lan horrek errestasuna ematen dizu, ez? Bueno, ba kondizio normaletan lan egiteko eta bueno, aspaldidanik egiten du lan altueran, gustoko izaten du, ongi sentitzen naiz eta gauzak ondo joaten direnean, ba bueno, errepikatu egiten dira normalean. Beraz, Sierra Nevadan altueran lan egingo duzu eta gero Donostiako belodromoan gira eta bira eta gira eta bira. Bai, baina bueno, azkenean eguneroko entrenamentuak guretzat seriak eta dana oso ondo bereiztuta joaten data aspertzeko denborarik ez da izaten. Aha. Zenbat garaikura dauzkazu etxean? Mordoska, bai. Bai.
Egia esaten badizut, sekulako garbiketak egiten ditut tarteka. Bai, zeren ez diot... Garbiketatzen zaitu, bazterrean uste dituzula edo... Bai, zeren ez diot zentzu gehiagi ikusten irabazitako gauzei begira egotea, ez? Gauzarik politenak edo zailenak edo emozio gehien eman didatenak gordetzen ditut, baina bestela azkenian hautsa hartu besterik ez dut egiten, eta nire etxean oso gauza gutxi ditut, eta bueno, amak oraindik ematen dira preziorik, eta amaren etxean izan den dira. Beijingo Joko Olimpikoetan jasotako brontzea hori gorrota izango da. Bai, gurasoen etxean, ez da nire etxean. Ez da zure etxean, ez da nire etxean, ez zai gustatzen. Gara ikurrak aurrean izatea, zeren eta bueno, nire kriren bizitza oraindik bizire dago, eta ez zai gustatzen egindakoei begira egotea, baizik eta etorkizunean datorrenei begiratzea gustatzen zaio. Londresekoa ahaztuta izango duzu, ja? Bai, ahaztuta, gaindituta, eta nik uste dut ere kirolari bezala sendotu nagoen zerbait izan dela. Eta, bueno, askotan bizitzan bezala kirolak ere izaten ditu momentu zailak, eta... Ze gaixo zeuden, eta gaixo joan zinean, eta gaizki pasatzen nuen, eta... Bueno, urte txarra izan nuen, aurretikan inoiz ez nuen horlako arazorik izan, eta, bueno, eman genion buelta. Eta orain ba ikasi dugu ba... Beraz, beti etortzeko dagoena hobea da, pasatako baino? Hala, pentsatzea gustatzen zait. Eta gero pasatzen direnean, ba, baloratzen ditut, ez izan diren ere, baina bai. Horrez esan nahi du, Rio hobea izango dela? Beno, Rio jada bi urtera daukagu, eta mundial honen ostean hasiko da sailkapena. Eta beti egiten dut lan, ba, aurrekoetan baino intentzio hobeagoarekin aritzeko, ez? Baina, bueno, batzutan ematen da, bestetan ez. Ja, aha. Baina tira, prestatuko zara Riorako, eta... Bai, dudari gabe. Dudari gabe, ja, bi urteta gara gaude. Eta, bueno, aurrekoak ez zidaten oso zapore gozo dutzi. Eta beste modu batetara... Baina, ja, urte batzuk izango dituzu, eh? Horrendik oso gazte ikusten zaitut, baina Riorako... Bai, gauza da berandu iritsin ditzela txirrindularitzara. Eta, bueno, txirrinda gainean ere behar dezu denbora bat, eh? Zure gaitasun guztiak behar bezala garatzeko. Eta nik uste dut momentu politenean nagoela, zeren eta bai fizikoki, bai psikologikoki eta bai probari neurria hartzeko momentu honean nago. Eta nik uste dut urteek ere eta esperientziek ere buruan ematen dizutelea, alako lasaitasun bat eta egoera zailen aurrean agian erabaki egokiak hartzeko prestatuagoa. Espainiago selekzioarekin joatek ez dizu zerarik ematen edo... Ez diot alergiarik, ez diot alergiarik. Bueno, onartua daukat, gure egoera dela, eta bai alde batera edo bai bestera, bueno, nik nahi dudana da munduko txirrendulari honenekin lehiatu, eta hori emateko modu bakarra da, eta egun ba jantzi behar dudan arropa jartzen dut, inungo arazori gabe, eta pedalai ematen nagoenean, gaina ez dut beste inolako pentsamendurik izaten, albokoari irabaztea baizik. Ja, eta bizitzarako txirrendularitza zer agutsi dizu? Gauza asko. Adibidez? Ba, txirrendularitzak gauza izugarri eman dinari gainera, ez? Eta, bueno, ba, borrokatzen ikasi dut. Bai. Galtzen ikasi dut. Ah, bai. Bai. Ez da erraza, etzai gustatzen. Ez da erraza, ez? Etzai gustatzen. Etzai gustatzen galtzea. Etzai gustatzen. Baina, porretetatik gehiago ikasi dut, garaipenetatik baino. Ah, bai. Irabazten duzunean dana polita izaten da, jende ugari izaten da aluan, eta gero gauzak ez duazenean ondo jende gutxi izaten duzu, baina benetakoak nor diren orduan ikasten duzu, eta gero horiekin ja edozein lekutara joan zaitezke. Munduaren akaberara, ez? Bai, dudari gabe. Eta pazientzia ikasi duzu? Pazientzia, bai, eta templea, pixkat. Gauzak, bai, papatean lertu baino askotan gauzak otzean hausnartzeak beti gehiago laguntzen du bero-beroan gauzak egitea baino. Ba, munduko suerterik onen opa izugu, orain entrenoetan, eta zalantzarik gabe Kolombian duzun... Erronkan. Erronka horretan. Mil esker. Leire Olaberria, eskerrik asko. Eta suerte. Eskerrik asko zuen. Tira, behin ikasten da zerbait, saio honetan.